Eguerdion jarraitzen dugu jardunaldiarekin, kirol multimedia komunikazioan jardunaldiarekin jarraitzen dugu, eta nire ondoan dagoen islaria oso ezaguna da, eta segurazki ikusi duzuela, behin baino gehiagotan, gaur egunen, teleberrin, eta beste saiotan ere. Nire ondoan dagoena Amane Ibañez da, momentu honetan da ITB mediako kirol zuzendari ordea, baina esan bezala beste lan askotan ikusi dugu 2012an graduatu zen Unibertsitate Navarra delakoan, kompetentzian, batzuen EHUko kompetentzian, baina horre zera eta hasieratik egonda lan egiten ere EITB-en barruan, Euskadi Irratian eta kiroletan egon dela, eta estropadak ere izan ditu estropadetan konexioetan, esan bezala, gaur egurren teleberrin, egunen Euskadien ere bai, albistegietan eta kiroletan egon da, eta irailera arte, pasaren irailera arte egon da atletiren kronika edo nolabait jarraitzen ez, atletiren gora beraketa, eta nolabait ardura berria hartu arte. Eguerdion Amane, eta eskerrik asko, orain bai. Hori da, eskerrik asko hemen egoteagatik. Bai, zuri gonbidapenagatik. Ze gainera oso aste intensoa izan dela, badakit, kiroletan uste dut ez direla, beti direla oso intensoak asteak, asteburuak, udak eta denak, baina bereziki... Azken asteak bai, ez hau bakarrik, azkenak. Azkenak ere bai. Eta, ni hasiko naiz, hau da, izango da hitzaldi bat, bera kontatuko digu bere esperientzia, hitz egingo dugu nolabait zer aldatu den nolabait kirol munduan eta kirol komunikazioan, nola emakumeen papera zein lan aldatu den. Eta, behar bada, iraganari buruz ezin izango diguzu asko hitz egin, baina zure esperientzia oso interesgarria da, ezagutu nahi dugu, eta hortik segurazki ondorio batzuk atera ditugula. Lehenengo eta behin, nik irakurri nizun, zuk ikasi zenuenean ikusentzunezko komunikazioan ez zenuela pentsatu kiroletan lan egingo zenuenik. Ez, kiroletan lan egitearena kasualidadez etorri zen, nik txikitatik nire burua albistegietan ikusten nebalako, eta ikasketak amaitu berritan Nafarroako Unibertsitateko irakasle izateko proposatu zidaten, irratiko klaseak emateko, eta azken momentuan hori bertan bera geratuta, beka bat eskaini zidaten EITB-en kiroletan aritzeko, eta enuen inondik inoraren ere burua horre ikusten, baina sekula ez zaizkidalako kirolak gustatu, eta baina esan venga, guazen aurrera probatu egingo dugu, eta azkenean interesa jarrita, ikasiz, ikusita eta kontsumitzen joan da, orain kirol zalea ez egiteko, baina bai ikusteko eta horretan lan egiteko, eta horrela izan zen, bai. Eta gainera aritua eta aditua ere bai, kiroletan. Eta gauza bat, fakultatean, batzuetan, zuk zenuen zure burua ikusten horreta albistegietan eta, baina behar bada fakultateetan ere, behar bada ez da bultzatzen, ez? Nolabait emakumeak edo ez dira emakume referenteak kirol kasetaritza ikusten. Ez dakit kirol kasetaritza asko ikusten dan, eta gero hori, ikusten denean, ea emakumeak agertzen diren edo ez diren agertzen horretan fakultatean. Nire garaian, Nafarroako Unibertsitatean, kirol kasetaritza esan ikusten, esan entzuten, eta etzan horren inguruan hitz egiten ere. Dena zentratzen zen albistegietan, egunkarietan, irratietan edo telebistan, baina albistegiak ziren nagusi, eta bestela, fikzioa, zinema, eta ikusentzunezkoei bideratutako beste eduki batzuk. Baina kirola etzan eskaintzen, eta norbaitek kirol arlo hori jorratu nahi baldin bazuen, pentsatu behar zuen master bat egitea, edo horretan espezializatu, baina behin ikasketak amaituta, baina hori etzan aukera bat. Eta beraz, referenteak ere ez ziren kirol
munduari lotutakoak eta jartzen ziren erreferenteak beste batzuk zian, albistegietakoak esandakoa Afrika eta bazen bat, baina berak ere klasekan ematen zituelako, Nafarroako Unibertsitatean ematen zituelako, eta bestela nazioarte mailako kazetariak, euskaliztunak ere, ez ziren erreferente. Eta holan zuen referenteak hasi zinenean bapatea esaten zute, venga, kirol kazetaritzan edo kirol komunikazioan egon behar duzu. Nor irudikatu zenuen, zeintzuk ziren erreferente horiek pentsatu zenituenak edo? Ete bera sartu nintzenean, eta bera nire tutore izan zen, garai hartan kiroletako zuzendari ordea, Jose Ituarte bera, eta tutore lanetan aritu zalako, Jose Ituarte erreferentea izan da, izaten jarraitzen da, komunikatzaile bikaina dalako, aurkezle bikaina dalako, baina egia da ez dela hainbeste hitz egiten, edo lehen behintzat ez dela hainbeste hitz egiten, zenbat erreferente ditugun emakumeak ere bai, guk ez da, Euskal Telebistan, Arritxu Iribarbera, Ana Ramos, Maitan Urbieta hemen atzekaldean eserita daukaguna, Elena Espeitia frontoietan, Elenak ere denbora askoan Realaren jarraipena egindakoa, eta orain frontoietan oso gizonezkoena edo izan den eremu batean nola egin zuen bere tokia, eta nik askotan entzun izan dut, ez da, berak hasieratik tokia bilatu zuela, aurkitu zuela, eta eroso aurkitu dela frontoi horietan, baina ereduak baditugula, eta Maitan bera ere gogoan daukat ez oindala asko Europa Ligako emakume komentarista bakarra zela, eta hori albiste zan. Albiste zan ez zalako ohikoa. Guk Euskal Telebistan baditugu eta adibideak. Bai, eta gainera horiek referenteak dira momentu honetan, ez? Nik hau prestatzen, komentatzen dizun, nola duela urte batzuk nahi genuen kirola, komunikazioa eta izen gutxi topatzen genituen orain, eta besteak beste komentatuko dugu EITB-ri esker, baditugu izen ezberdinak, ez? Eta hori, nik gogoratzen du momentu batean, ia bakarrik Arritxu Iribar gonbidatzen genuela leku guztietan, zelako ateratzen zitzaigun izen bakarra, emakumeen izen bakarra, eta gero, atera dira beste batzuk. Ere bai, nola jendeak esaten zuen, emakume batek ezin du emozioz futbol partida bat eman, eta ni goratzen dut, esango nuke Euskadi Irratian izan zirela lehenengo emakumeak ematen futbol partidak, ez? Eta ere entzutea, eta nola egongo den emakume bat aldageletan nola sartuko den, ez? Olako gauzak, ez? Kiroletan edo Arritxu Iribarrek ere kontatzen zuen behin nola zer irratiko kazetari bat eskutatu behar izan zuen Txomin Perurenak edo mozorrotu sartu kotxe batean ezin zuten lagundu, ez? Eta nik hori galdetuta nire aita txirrindularitza asko maite zuela esango zuen, nola ikusiko zuen, ze gizone horiek zer egiten zuten, ez? Eta, eremu maskulinoa da kirola, eta esan dugu pizkat, zuk 2012an hasi zinen, baina entzun duzu eta hori kirol eremua jarraitzen du maskulinoa izaten, oraindik erresistentziak daude, nola ikusten duzuzuk? Nik uste dut zorionez gauzak aldatzen doa zela, eta zorionez Arritxu jarritako adibide hori gaur egun errepikatuko balitz gizartea salatu egingo litzakela, eta gizartea hasi dela ja erantzuten, eta lehen normalak edo barregarriak iruditzen zitzaizkigun egoerak orain ez direla normaltza jotzen, eta horiek salatzen direla, elkartasuna erakusten duela gizarteak, eta aldaketa horretatik datorrela. Baina egongo dira kasuak oraindik ere, eta norberak bizi ez izana horrelako egoera larri bat ez du esan nahi ez dagoela, eta ez denik salatu behar. Nik nire esperientziatik abiatuta, eta azken urteak esango dute, akatu atletik jarraitzen ibili nintzela, nik sekula ez dut horrelakorik bizi, nik sekula ez dut inongo desberdintasunik aurkitu
nire lankideen artean, baina ez bakarrik lankideen artean, baizik eta klubak ematen duen, nola esango dute, jarrera horren aldetik nik ez du sekula inongo ezberdintasunik ikusi. Baina egia da, igual, anekdota bat jartzearren edo duela hamarkada bat, bai gertatu zitzaidan, kiroletan hasi berritan, estropadak egiteko aukera sortu zitzaidanean, ez lankideen aldetik, baina bai arraunzale bati entzun behar izan nion, hori ere arrauna nahiko maskulinizatutako kirol bat orain ja ikusten ari gara, geroz eta emakume gehiago eta geroz eta talde gehiago ere arraunean, baina bai entzun behar izan nuen garaiura zen Sara Carbonero oso ezaguna egin zen garaia, eta batek esan zuen ETB Telecincoren bidea jarraitzen ari da. Sara Gandara garai horretan berak egiten zituen estropadak, baina urte horretan beste zer egin batzuetan zegoen, eta orduan nik ordezkatu nuen. Eta arek esan zuen, ETB Telecincoren bidea jarraitzen ari da. Branka eta poparea zer den ez dakien emakume bat jartzen dute polita izanagatik. Nonbait, politaren estereotipo horretan sartzen induten, eta hori zen nire meritu bakarra. Nire kapazitatea edo behintzat aukera eman aurretik horrelako aurre iritziak. Eta hori hori zama handia da, batez ere hasieran zure aztapenetan, zertarako edo zer eman dezakezun erakutsi behar duzunean horrelako komentarioak entzutea. Duela markada bat. Eta ez du berriro horrelakorik entzun, baina egon direla eta ziur nago beste arlo batzuetan beste hainbati ere gertatuko zaiela. Hau da, batzuetan beste arlo askotan bezala. Hori da. Frogatu behar duzu badakizula. Hori da, esfortzu gehigarri bat. Eta hori bada zama bat. Eta sentitu duzu zentzu horretan batzuetan zama nolabait beste arlo batzuetan ere emakume askok esaten dutena, beste emakume kirol kazetari guztien ordezkari izatea? Hau da, zuk hanka sartzen baldin baduzu, horrekin nolabait izatute, eske emakumeek ez dute zama hori ez. Gehiago da norberak bere lanarekiko edo askotan motxila gehigarri hori jartzen duzula eta pentsatzen duzula. Nik gehiago erakutsi behar dute emakume izanagatik, baina beste hori ez. Eta lankideekin, zenbat zaudete momentu honetan redakzioan? Kirol redakzioa nik esango nuke 35 bat garela, eta egia da oraindik desoreka nabarmena dagoela, baina beste urte batzuekin alderatuta gauzak aldatzen ari dira, geroz eta emakume gehiago gaude, baina oraindik esandako desoreka handia da, 35 garelako, eta 10 bat emakume edo izango gara, telebistan, esaten ari naiz. Baina, egia da hor ere aldaketa datorrela, Euskal Telebistan esan nahi dut, azkenean lanpoltsa batetatik sortzen direla erredakzioak eta oposaketetatik sortzen direla erredakzioak. Ordan guk horrez daukagu modurik aukeratzeko nola osatu gure erredakzioa. Bai egin dezakeguna da, ekitaldi bat kubritu behar dugunean, oreka hori bilatu eta saiatu ahalik eta emakume gehien jartzen, eta oreka hori ikusaraztea emakumearen presentzia hori eta hori bultzatzea. Baina hori animatu behar dena da, jenteak kirola gustoko izatea, gazteak animatzea kirol erredakzioetara sartzea, eta bidea egin dezakeela, hori oposaketa eta lan poltsen bidetik guk horrez daukagulako modurik ez ere egiteko, baina historikoki, erredakzioa, kirol erredakzioa gizonez osatutakoa izan da einandi batean. Eta oraindik, segurazki, ikasle, zu bezala ikasle batzuei galdetzen badiegu non egon nahi duzun, segurazki, gizon askok esango digute kiroletan egon nahi dutela, eta emakume askok ez dute ez da buruan izango kirola benetako aukera moduan, ez? Hori
behar bada ez dakitik. Bueno, nik uste dut gauzak apurka aldatzen doazela eta ikusten ari garen moduan geroz eta kirolabe, emakumen kirolari geroz eta bizibilitate gehiago ematen ari garela, erreferenteak sortzen ari dira gazte askorentzako be bai. Ordan ikuste dut aldaketa guztiek euren denbora behar dabe, eta ez dugu hori aldatuko egun batetik bestera, baina zergaitik ez. Orain badaude adibideak, baina garrantzitsuena da kirola gustoko izatea. Ez nire kasuan bezala, garai hartan ez zitzaidala gustatzen. Baina lehenengo urratsa hori da. Bueno, entzun ditut, zara bakarra, eta hau prestatzeko egon nintzen hori Arritzurenak ere entzuten, eta Arritzu eta Ana Ramosen, Arritzu Iribar eta Ana Ramosen elkarrizketa hura, eta biek esaten zuten bere garaian, eta batek gustoko duela ikustea, baina ez egitea, eta besteak ere egitea gustoko duela momentu honetan, ez? Eta nik ez dakit kirola eta batzuetan ere egia bada, kirola esaten denean edo kirol komunikazioa ari garenean asko pentsatu dutela futbolaz, ez? Redakzioetan oraindik ikusten dela, eta futbolaz ari garenean normalean gizonezko futbolaz ari garela. Batek esaten baldin badu, berdin zait, Osasuna, Erreala, Atletik, pentsatzen du kirol normalean esaten du Atletik, eta gero esaten da, gero eta gutxiago Atletiren neskak, Errealaren neska, gero eta gutxiago esaten da. Eta, bueno, urrezko baloia eman zenean adibidez, hor ziren futbolariak, gizon eta emakumeak, eta kontatu zen nola drama abeslariak agurtu zituela gizonak eta emakumeak ere zituela ezagutzen. Ni batzuetan etxean esaten didate, nik esaten dute, hori adibidez kopa dela, eta maiatzaren 18an badaukagu beste kopa finala eta euskal talde bat dagoela, eta semeek askotan esaten, alineazioa badakizu? Horiek, ez? Behar bada, oraindik ere badaukagu hor bidea, ez? Bidea egiteko beti dau, eta emakumei ikusgarritasuna emateko eta urratxorik ematen, bidea egiteko asko dau. Hobetu da, baina oraindik ere falta da, eta detaile asko dauz. Aipatutako adibide hori, baina beste hainbat dauz. Gure aldetik gure konpromisoa beti zen da, eta izaten jarrituko deu emakumei ikusgarritasuna ematea kiroletan, guk futbolari, emakumezkoen futbolari, eta aipatu duzu femenino hori esan behar bada, ez da esan behar, beste hainbat modu daude, atletika aipatzen dugunean, esan dezakegu, beste sinonimo batzuk edo realari buruz hitz egiten ari garenean, Natalio Arroyo zuzentzen duen taldea, edo femenino hitz horik soberan dago, edo realak besterik gabe, realak gero ja ikusiko da irudietan, emakumeak direla eta neska direla edo ligari erreferentzia eginez hori ere baztertzen joan behar gara gure hizkera eta gure hitz egiteko modu hori, eta gu ere horretan ere saiatzen gara, baina hezkuntza behar da, eta erakutsi ez da, kontzientzia aldetik eta hezkuntza eta kontzientzia egotea. Eta gure aldetik esandakoa, bai pelotari batez ere gure kirolei pelotan apustua egiten dugu, zestan apustua egiten dugu, txirrindularitzan orain izango dugu emakumen itzulia. Emakumen itzulia izaten dut, izenak ere itzulia women daukalako, baina hori ere hor daukagu ateioka, emakumezkoen palako final bat ere daukagu laster maiatzean, eta gure apustua estropadak aipatu dugu, eta nola lautik 8 izatera pasatu diren, eta horre ere zelan ikusten den, gizarte aldatzen doala, eta gure apustua bete izango da, emakumeak goi mailan jarduten diren bakoitzean egotea, eta hori ikustaraztea, eta gazteek erreferentzia hori izan dezatela. Nik uste dut esfortzu handia egiten ari zaretela, eta ikusten da, eta gainera askok ezagutzen dugu EITB-ri esker, ez? Horan zelan egiten ari diren gauza ezberdinak nik uste dut Remonte bezalako. Atzo Arrierri. Arrierri. Estreinatu gendun. Emakumeak harriak altxatzen ikustea, ez da irudi hori, duela urte batzuk norbaitek esango zuen, baina zer da hau, ez da? Begira programa bat sortuta eta aukera daukate, geroz eta gehiago dira plazetara joaten direnak lehiatzera, eta benetan eredugarria dela eta horretan egon behar garela hori irakusten. Eta zuk orain daukasun ardura horretatik
zer egiten duzun? Adibidez, oso importantea iruditu zait hizkuntzarena, ez? Nola deitzen ditugun, eta esan dituzun estrategia horiek. Zuk ikusten duzu, bai, zaudeten emakumeak hor, emakume horiek eragiten duzuela, zuk ikusten duzu zure burua, zure aurretik egon direnek ere laguntzen dutela, hori hizkuntza aldatzen, ikusgairritasun hori lantzen? Ez que aldaketa dator leku askotatik, ardura daukaten beste hainbat emakume ere daudelako nire inguruan. Ana Ramos aipatu dugu, Ana Ramos editorea da, albistegietako editorea da, ostegunetik igandera, berak erabakitzen du ze albiste sartzen den, nola, zenbat iraupen gauza bakoitzari, esan nahi dut, erredakzioan ez gaude oraindik orekatuta, baina ardura daukagun emakumeak gaude, kirol produzietako burua emakumea da baita ere, eta gure aldetik esandakoa, egia da datozenen gazte horien pentsaera eta ikuspuntua oso bestelakoa dela, eta aldaketa etorri behar dela gehiago, beste garai batzuetako lankide horiekin, baina danak gaude bide berean, eta inork ez du orain zalantzan jartzen, ez dela emakumezkoen futbola hitz egin behar, edo ez dugula atletik femenino esan behar, eskapatu daiteke momenturen batean edo beste denoi gertatu aldakulako, baina hori oso barneratuta dago redakzioan, eta barneratuta dago baita ere redakzioan emakumezkoen kirolari buruz ematen ditugun albisteak ezin direla anekdotikoak izan, baizik eta jarraipen bat eman behar zaiela. Ez delako anekdota bat, esan nahi dut, ez dugu aipatuko atletikek 4 eta 8 irabazi duela, eta bihar ez dugu horren inguruan hitz egiten, edo jarraipen bat eman behar zaiola disiplina hori eta egiten duten ibilbide horri. Eta resistentziak badaude, hau da, zuk esan duzu, aurreko oiturez, ez? Ez, resistentziak ez. Izan daiteke momenturen batean eso hartzea, baina asaltzen denean edo esaten denean denako hartzen dira, eta ez da resistentziarik. Denak gaude bide berean. Bai. Eta estilo liburuan ere jasota daude, ez? Olakoak, ustu ja badaitu zuela jasota. Eta, lehen aipatu dut, maiatzen 18an badagoela beste kopa finala, ikusi dugu azkenengo, atletiren koparen jarraipena, eta izango dugu antzeko zerbait... Antzeko ez, berdina. Berdina? Berdina izango da, antzeko ez, berdina. Izango dugu lehenengo retransmisioa... Izango dugu, bai, aste barrutik, eraindik erabakitzeko segunetatik aurrera, baina aste barrutik ja kazetariak Zaragoza okerrezpanago ez dakit aldatuko duten ala ez, azken zalantzak egon direlako, ez dakit zerreak nonbaitetik, baina, printzipio Zaragozan jokatzen da final hori, eta Zaragozara bidaliko dugu lantalde zabal bat, albistegiak handik egingo ditugu, kiroletako albistegiak, gero programa eta programa prea, partidaren aurreko giro hori jasotzeko, erretransmisioa euskaraz, eta horre, Nerea Zuzberro izango dugu, Larraitz Lukas izango ditugu, hori ere garrantzitsua ez da, geroz eta adituen paper horretan emakumei euren tokia ematea eta futbola zaritzea euskaraz eta ezagutzaz, eta bai partida zuzenean emango dugu, eta gero posta, partidak eman duen hitz egiteko programa berezi ere bai. Orduan, ez da egongo lan ikusiko da, ere esfortzua, eta ikusentzuleek ulertzen dute, edo batzuetan esaten dute, edo jaso duzu olako feedbacka ere emakumeen kirolaren inguruan, edo... Baina zain zentzutan. Zain dute batzuetan hori, kirol gehiegi edo leku gehiegi, ez du saltzen olako zerbait. Baina ezke kriterioak ez du izan behar saltzen duen ala ez. Gure beharra da, gure ardura da, gizartearen erantzukizuna da, eta esandakoa. Goi mailan dagoen taldeari jarraipen egin behar zaio, gizonezkoena izan, emakumezkoena izan, eta batek gehiago saltzen duen, ala besteak gutxiago saltzen duen, hori ezin da kriterio bat izan, bestelazkoa senyora. Ze batzuetan hori esaten da, ez? Ezin da konparatu, ez? Eta, horren inguruan. Eta hori komentatuta hori zein nola sortzen diran ere esaten da San Mamesen eginda nahiaren eskultura
eta esaten da nola nahiak begiratzen diola San Mamesi hori dela lehen neskek ez zutela inoiz pentsatuko jolastu edo jokatu halko zutela futbolean, ez? Baina orain hori jartzen duela, orain zera daukala aukera hori, Adibide ez? bat bai. Eta zuk uste duzu komunikabideek ere horretan egin dezakete, eta ez bakarrik futbolean, behar bada futbola dela beti lotu izan dugula komunikabide handiak futbolarekin, baina saskibaloia beste zera kirol batzuk ditugula, komunikabideek ere egin dezaketela hori referente horiek ematen, ez bakarrik kirokazetaritzan, baizik eta ume horiek ikusteko. Ni egin nahi dut, ez dakit, saskibaloian jolastu nahi dut, baina gainera nire karrera hortik ikusi nahi dut. Bai, lehen esaten gendune, ez da? Duela urte batzuk futbolean jokatu nahi zuenak, bazekien 18 urterekin ibilbide hori amaitu egingo zela. Ezin izango edo behintzat futbolean jarraitu nahi baldin bazuen, beste ogibide bat izan behar zuela, eta orain zorionez gauza horiek aldatzen ari da, futbola hitz egiten ari gara egia da, baina badaude beste hainbat disiplina. Baina guzti hauek profesionalizatzen ari dira, eta profesionalizatzen ari dira eragina arlo askotatik datorrelako, eta ez da zalantzarik komunikazio aldetik eta hedabideen aldetik hor ardura eta erantzukizun handia daukagula, eta nahiaren adibide hori niretzako funtsezkoa da eta oso ondo erakusten da, ez da? Txapeldunen ligako aurkezpen hori egiteko aukera izan nuen, eta berak ere umeak nola barneratuta zeukan hori, zelako garrantzia zeukan, berak irudikatzen zuen figura hori, ez da? Askorentzat orain erreferenteak izan aldituztela, goi mailan aritzen direnak, adibide pila bat daude, Irene Paredes, Aitana Bonmatí, baina gurean ere bai, ez da, bai Nairia Izagirre bat, Amaiur, Elespuru, hainbat daudela, ez da, eta ez da zalantzarik bidea hortik izan behar dela, eta guk ardura handia daukagula hori ikusarazi eta hori erakusteko, eta kontzientzia hori hortik ere etorri behar dela. Orduan, bide horretan jarretuko. Bai. Oso argi daukazu honek ez duela atzera. Ez, aurrera egin behar du, atzera inoz, ez aurrera. Bai, bueno, ez dakit beste galdera, behar bada orain zuen txandal edo zuen txanda dela zerbait galdetu nahi baldin baduzuen. O si no, hemos comentado con el tema del idioma, si alguien quiere preguntar alguna cosa que quiera preguntarle en castellano, entonces, bueno, ahí. Egunon. Hola, vale. Zoritzarrez, oraindik ohikoena da telebistan edo irratian gizonak ikustea. Horregatik nire galdera da, aber zein estrategia harritzakegu emakumeak kirol kazetaritzan arloan aurrera edo lider rola hartzeko. Aldeak eta aldeak daude, adibidez, gure adibidea jarriko dute, baina oraintsu Maria Silvestrek argitaratu duen txosten batean azterketa bat egin du, EITB-en ze oreka dagoen emakumezkoen eta gizonezkoen artean, eta egia da pantaila aurrean, bai Euskadi Irratian eta baita ETB baten ere emakume gehiago daudela, gizonezkoak baina eman beharko genduken urratsa da ez bakarrik pantaila horrean, egia da pantaila horrean da ikusten dena, baina atzean dagoenean ere hor lan egin behar dugula, eta lehen komentatu dudan Euskal Telebistan lan egin ahal izateko, behintzat Euskal Telebistako plantilla barruan, gero ja produktoreak eta hori beste kontua da, baina bidea hor da oposaketak egitea eta lanpoltsak gainditzea. Orduan, guk gure aldetik egin alduguna da, zure adibidean, zu kirol kazetaritzara dedikatu nahiko bazendu, eta kirol kazetaritza ikasi nahiko bazendu, horretara bideratu eta aukerak egon badaude, Euskal Telebistan pintzat ez dagoela horretarako impedimenturik esan gure dut, eta... Aupa, egunon. Bueno, gazteleraz galdetuko dizut, ze badago gente ez duela ondo ulertzen. Por un lado, ¿consideras que pese a ahora muchos periodistas empiezan pues, en las redes sociales a hacerse eco, pues a la hora de leer comentarios de como eres mujer, no puedes opinar de fútbol? Esto hace que a las mujeres les cueste más hacerse su sitio en este mundo.
Y por otro lado, en el mundo del fútbol femenino, también pues, comentarios de eres chica, pues no puedes jugar a fútbol y demás. ¿Consideras que es aún más difícil, pese a que ahora tengamos pues, algunas referentes como pueden ser pues, María Ticas, Sandra Riquelme, entre otras? Sí, claro, lo comentaba antes, que eso es una mochila que nos pesa todavía más, ese tipo de comentarios, y para una misma también, pues para que en un momento dado, esa sensación yo creo que hemos tenido muchas de decir, tengo que demostrar más que los hombres por el mero hecho de ser mujer. Y yo, por ejemplo, cuando empecé con el fútbol, la primera vez que tuve que hacer el resumen de un partido de fútbol, yo misma me ponía a mí esos miedos, ese impedimento de decir, lo estaré diciendo bien, estaré metiendo la pata, estaré diciendo que es un fuera de juego y no es un fuera de juego, y luego voy a tener que escuchar es que es mujer y no sabe ni idea, no tiene ni idea de lo que es un fuera de juego. Pues todos esos comentarios a la larga, ¿no? Durante todo este tiempo, al final lo que hace es quitarte confianza y te minar, ¿no? De alguna manera que te pese todavía más esa mochila, y eso es lo que tenemos que ir poco a poco erradicando, y que esos comentarios, ¿no? Pues que vayan desapareciendo. Y lo que decía antes, que por suerte sí creo que cada vez la sociedad está más concienciada en ese sentido, y que lo que antes era una broma o se decían las cosas de forma jocosa, pues ahora la gente ya responde y dice, oye, pues no, está completamente fuera de lugar y esos comentarios no tienen cabida. Y esa actitud ya viene por parte de todos, no solo por las mujeres, sino también por los hombres, ¿no? Que se están dando cuenta también de esta situación. Entonces, pero sin duda, pues sí, es una mochila que pesa, sobre todo para nosotras, que tenemos continuamente esa sensación de tener que demostrar más que los demás, más que los hombres en este caso. Kaixo, hitz egin dozu harriaren kasuaz, eta nire esperientzia pertsonaletik bizi izan dut zelan herri kiroletan egiten dozuten lan potente bat jardunaldi ezberdinak emititzeko lehenengoa, eta zelan ematen diezuen toki berdina, kasu honetan sokatiran goman dauzen mutilei eta goman gauzen neskoi ere bai. Orduan, nik uste dut oso ondo egiten dozuten gauza bat da, ipintzen dozutela beti pertsona bat, kasu honetan sokatirari buruz dakiena, aurten Abadiñoko neska bat egonda erretransmisioetan, eta niretzako horrek ematen du kutsu batez, jakitasunari buruz, kirol bat ez da berdina nesketan eta mutiletan, hori argi dago. Orduan, nire galdera da, zuretzako horren klabea ez, emakumearen kirolari buruz jakitaren klabea, ea profesionalen erronka den, kateon erronka den, non dago klabe hori ez? Niri emateita askotan, EITB-ren kasuan ez, baino beste kate batzuk ikusten ditudanean, azkenean beti egiten dira erretransmisioak, askotan izaten dira beste kate batzuetan gizonezkoak, eta beti gizonezkoen ikuspuntutik. Azkenean futbolan esketan jokoa ezberdina da, saskibaloian jokoa ezberdina da, txerrindolaritzan korritzeko era ezberdina da, orduan non dago gako hori. Profesionalen ardura da, kateen ardura da. Guzaiatzen gara, ez da, lehen esan dakoa. Erredakzioa antolatzerako orduan, horrela dago antolatuta, baina guk erabaki behar dugunean ekitaldi batera zein kazetari bidaliko dugun, edo nork izango duen erretransmisio hori egiteko, edo ze kolaboratzaile kontratatuko ditugun eta bar, horrek gauza kontuan izaten dira, eta esan dakoa, askotan ez da erraza izaten topatzea, ze orain arte ez da ohikoa izan, edo ez delako ohikoa izan, baina badira adibideak, eta zorionez ari gara apurka-apurka figura horiek nortzuk izan daitezkeen identifikatzen, eta lehen esan dudana, guretzako gozada bat da, adibidez, Nerea Zuzberroren adibidea jarri dut, baina Nerea Zuzberro analista entrenatzailea eta futbolaz ezagutza horrekin hitz egitea, ez dut uste inorra ausartuko litzatekeenik esatera emakume horrek ez dakiela futbolaren inguruan, eta horrek ematen dio balio gehigarri bat, ez da?
bueno, dauden aurre iritzi askori ere bueno, aurre egiteko eta horrek bazter batean usteko eta inori ezer ez esateko arrazoirik ez emoteko. Eta bai, saiatzen gara, baina ez bakarrik futbolean, beste hainbat orain esan dudana txirrindularitzan ere, bai, hasi gara itzulirako kontaktu horiek egiten eta bueno, emakume bat txirrindularitzaz dakina, txirrindularitzan ibilitakoa, bueno, beti saiatzen gara perfil horiek bilatzen. Eta zuk esandakoa, bueno, modu batera jokatzen delako, emakumeen futbola modu batera delako, gizonezkoena beste modu batera delako, eta ikuspuntua ere ezberdina izan delako. Egunon. Egunon, bai. A ver, yo iba a preguntar, voy a empezar por cosas que has comentado antes. Que el deporte ha sido un mundo masculinizado, lo sabemos todos y sobre todo los que hacíamos deporte hace 50 años. Y que hemos dado pasos hacia adelante, también es verdad. Que las mujeres que hemos hecho deporte, yo como practicante, como estudiante de INEF y luego como mi vida deportiva toda dentro del ámbito del deporte, bueno, pues sabemos que nos ha costado mucho, pero hemos estado ahí y hemos hecho muchísimas cosas y hemos avanzado, y tú lo has dicho. Yo, en estos momentos, como mujer, quiero hacer una crítica hacia las mujeres también. Y sobre todo porque, bueno, tú estás en un mundo que ya has dicho que también que ha sido muy masculino hasta ahora y has aceptado o, bueno, te has atrevido con una responsabilidad. Yo, en el mundo del deporte, lo que he hecho en falta es, hemos pedido, y porque tenemos derecho a tener esos derechos que hasta ahora creemos que los han tenido los hombres, pero creo que tenemos que tomar responsabilidades. Y, bueno, tú en el mundo de la comunicación, como nosotros en el mundo, por ejemplo, académico, hemos llegado ahí, pero nos falta dar un salto. Y es el de asumir responsabilidades, el de no tener miedo a, como has dicho tú, que bueno, pues en un momento te pueden decir, pues le han puesto ahí por ser, bueno, una cara bonita o lo que sea. Yo, por ejemplo, tengo también la anécdota de recibir a una embajada de una universidad de un país árabe, porque no voy a especificar cuál era, y estando yo de decana de la facultad, esperar a esas personas en la entrada de la facultad y darles las manos a todos menos a mí. Cuando además después teníamos que tener una charla con ellos y repartirnos un poco, yo les dije, ayudadme, porque también era en inglés, vamos a repartirnos un poco las explicaciones o lo que íbamos a hablar con ellos porque querían entablar relaciones. Y dije, ahora hablo yo sola, ahora no habla nadie. ¿Por qué? Porque creo que es el momento en que nosotras tenemos que dar ese paso, porque ahora, desde luego, creo que es el momento en que nadie nos va a decir tú no vales para esto o tú no puedes, porque creo que hasta la sociedad en general, siempre hay excepciones, se ha dado cuenta de que esas diferencias no tienen, bueno, pues no tienen una base científica ni de ningún tipo, pero me falta que las mujeres den el paso y en nuestro caso, por ejemplo, en el ámbito de la universidad hay cantidad de veces que quieres y nosotras mismas nos estamos poniendo esos límites o no, yo diría que no aceptamos esas responsabilidades, porque sabes que cuando estás en un puesto de responsabilidad no todo es bonito. Tienes críticas, haces cosas bien, haces cosas mal, pero como todo el mundo. Como todo el mundo, y sabemos que nos podemos equivocar y lo único que tienes que hacer es, bueno, pues saber por qué por qué has tomado unas determinadas decisiones y por qué lo haces. Y en el mundo del deporte yo creo que es más que en otros, porque creemos que, bueno, pues que somos unas recién llegadas. Y bueno, y tú que estás en un puesto de responsabilidad en estos momentos, en un mundo, en el deporte y en la comunicación, que realmente a lo mejor habéis tenido, creo que más desventajas que las que solo hemos sido en el mundo del deporte, creo que no sé si has notado o estás viendo que
que tenemos que dar ese paso, o cómo tendríamos que darlo, cómo tendría que dar la gente joven, la gente, pues eso, de los futuros graduados o gente que se quiera dedicar a la comunicación, cómo tenemos que concienciar para que den ese paso. Estoy de acuerdo contigo que somos nosotras también las que tenemos que creernos que valemos, que tener confianza en nosotras mismas y desquitarnos de todas esas ideas que se nos han metido en la cabeza o de todos esos comentarios que se nos han hecho durante tantos y tantos años, de la mochila que hablaba antes también, porque al final lo único que hacen es crearnos inseguridades. Y yo la única esperanza que tengo es que estas próximas generaciones, que esa mochila les vaya pesando cada vez menos, pero todo eso viene de lo que decía antes, del trabajo que hay, de concienciación de toda la sociedad, de que estas cosas tienen que cambiar y que ya no valen hacer esos comentarios y que ya no vale tener esas ideas tan simples. Egunon, eskerrik asko itzaldeagatik eta elkarrizketarengatik. Aipatu duzu EITB-ko jarrera edo politika edo holan enpresa publikoa da, eta nik uste dut guztiok ados egun algaudela hori izan behar dela bidea eta parekotasunaren alde eta bat eta bar. Nolako ardura dute enpresa pribatuek? Azken baten Euskal Herrian edo Euskadin eta erreferentzia bada, baina hor badauz bebai A3 Media eta Mediaset, besteak beste edo komunikabide pribatuak dinote, ari gara telebistaz o telebistaz. Zenolako erantzunkizuna dute, zenolako jarrera dute enpresa pribatuek parekotasunaren alde eta ikusgarritasunaren alde. Hombre, nik ez dut ezagutzen bakoitzak beuren etxean dituzten estilo liburuak edo protokoloak edo parekoidetasunaren ze protokolo izan ditzaketen, baina nik ikusten dudana da, etxetik ikusten dudana da, oso hedabide gutxik egiten dutela guk egiten duguna. Eta guk emakumeen kirolari eskaintzen dizkiogun minutu guztiak eta egiten ditugun erretransmisio guztiak. Orduan zentzu horretan nik bai esan dezaket eta kritika egin dezaket asko daukagula egiteko eta oraindik ere egin behar dugula eta zentzu askotan batzutan ere eskubideen aldetik ere mugatuta egoten gara, badaudelako disiplina batzuk badauztaduela gure esku eta erosi nahi baldin baditugu ere, txirrindularitzako probesari naiz, adibidez, erosi nahi baldin baditugu ere, batzutan ezin ditugula, naiz eta gure asmoa izan, ordu gehiago eskaintzea emakumezkoen kirol horri. Eta ikusita gehiago egin daitekela ere, esan dezaket arro egoteko modukoak garela, eskatzen zaiguna baino askoz ere gehiago egiten dugulako eta egin behar dugulako, ez da gainera inposatu behar den gauza bat, baizik eta gure bete beharra dalako. Orduanik beste enpresa pribatu zer egiten duten eta zer nolako protokoloak edo estilo liburuak edo dituzten ez ditut ezagutzen, baina bai ikusten dut albistegietan zenbait minutu eskaintzen dizkioten eta haien kasuan anekdotikoak izaten dira. Emakumeen kirolari eskaintzen zaizkien tarte horiek eta askotan izaten dira gizonezkoek lortu duten arrakasta bati lotuta. Bai, noski, aldaketa, bai, baina eurek egin behar dutela, bai, ez da zalantzarik. Nik balioan jarri nahi dut, EITBek eta zera publiko moduan egin duen apostua eta egin duen ahalegina, naiz eta oraindik badauka bidea egiteko, eta egia da pribatuek lehen esan dudana, ez? Entzulek askotan esaten dute jendeak galdetzen esaten dugunean futbolari dagokionez esaten duzu emakumeenet esaten duzu eske gizonezkoen futbolak saldu egiten du. Kamisetak saltzen dituena dala hoiek, ez? Eta horrela esaten dute eta hori da pribatuarekin. Orduan exigitu alzaio zerbitzu publikoa denari beti nolabait plus hori izatea eta horrek eragitea bestean. Eta esan dakoa, lehenengo aldiz entzun zenean futbol emanaldi bat emakume baten ahotsetan izan zen zera publiko batean. Oraindik leku pribatu gutxietan, komunikabide irrati pribatu gutxietan dagoela, baina gutxienez zegoen eredua ez, eta orduan, baliatzeko, besteok ere baliatzeko adibide horretaz jakinda gauzak egiteko,
nik jarriko nuke nolabait ikerlari moduan eta emakumeok daukagun ikusgaitasuna ikertzen dudan neurrian hori ez, egin alzuen besteek egiten duten azaltzeagatik. Eta hori izan da inertzia zen amatea, ez? Bueno, pues egin duituela gauza horiek, segurazki exigituko zaizkiola gauza gehiago eta gehiago, baina, bueno, gero besteek ikusiko dute, ez? Eta referenteak ateratzea, ja aurrera pausua dela, eta hori, bueno, nolabait nire iritzia da. Kaixo, bane, eskerrik asko. Oso interesgarri esaten ari da. Ez ni, lehen Maite Fuentesek hasieran esandako gauza bat, hortik aritik tiraka eta zuk esandakoa, argi dago mutil bati edo gizonezko bati suposatzen zaio, inoiz ez liokela galdetuko bere zaletasunak kirol kazetaritza egiteko, kirola egiten duelako dakielako edo ez, edo egin duen, edo praktikatu duen komentatuko zuela, ez da? Osea, hori etorri zaitu burura, esan dut, bueno, suposatzen zaio kirol kazetaritzan aritzen den gizonezko bati, gustatzen zaiola, kirola eta horregaitik eta praktikatzen duela. Emakume bati, antza denez, ez zaio suposatzen. Baina, eta orain, galdera egiten dizut kirol kazetaritza moduan, ez emakume zarelako. Zenbateraino kirol kazetaritzak behar du alboan, kirolari baten komunikatzaile irudia, ulertzen. Osa, nahi dut esan, batzutan, zenbateraino kirol kazetaritza dagoen mugatuta, kirolaz ez dakilako horren beste da. Gauza bat Maitek aipatu duela, aurkezpenean esan dut, askotan komunikazioak behar du jakintza teknikoa azaltzeko, eta berak ere aipatu du, aurretik galdetu duena, teknikoki diferentziak egon daitezkela, adibidez kiroletan, abiadura, beste ezaugarri batzuk, ez naiz hartuko, baina berak oso ondo aipatu du eta egia da. Orduan, zenbateraino kirol kazetaritzan beharko genuke, nolabait zertatu baita ere, ezagutza espezifiko hori, kirolatik datorrena, aberasteko kirol kazetaritzaren mundua. Eta hori, kirol kazetari bezala, galdetzen dizute emakume gisa. Hombre, niri beti gustatzen dazte hitz egiten dudan gauza baten inguruan ezagutzea, ez dela isilik geratzea, eta egia da, hori da. Ni kiroletan hasi nintzenean ere beldurra handiena hori izan, ezagutza falta. Eta horrek ematen zidan beldurra, baina hasi nintzanean oposaketak ziran, ETB-n, orduan ez zitzaidan beste erremediorik geratu ikastea baizik, eta orduan ikasten hasi nintzen, eta esango nuke paraleloan master bat izango balitz bezala. Hasi nintzen apuntak egiten, saskibaloia nola, zelan jokatzen da, zintzut diran, baina egin nuen kirol guztiekin. Eta tartean hori, oposaketan neukalako, baina batez ere nire ardura edo nik nire buruari hori izaten niolako, nola hitz egingo dut edo nola egingo dut lan, kirolaren inguruan hitz egiten ezagutza eskasa baldin badaukat, hori niretzako zen ulergaitza, imposiblea zen. Eta bai, nik uste dut kirol kazetaritzara dedikatu nahi duenak ezagutza hori jaso beharko lukeela, baina ekonomia hitz egiten duenak ere bai, edo albistegietan aritu nintzanean ere oso ohikoa izaten da. Gaur ekonomiako gai bat egingo duzu, ekonomiako gai bat, eta norberak jakitea zertaz ari zaren, eta hori garrantzitsua da espezializazioa ere egotea, eta bakoitza batez ere norberak bere buruan konfiantza izateko eta hitz egiten ari zarenaz, izateko, badaki zertaz ari naizen hitz egiten, eta ez ja emakumea izatea edo gizona izatea, zuk aipatu duzuna, baizik eta ezagutza hori jakitea eta esatea, nik badaki zertaz ari naizen berbetan, eta zalantzari barik ezagutza hori eduki behar dela. Justo ni egon naiz lanean itzulian komunikazioan, organizazioan, eta beste egunean azkenengo, el día de la caída gorda, como le llamo yo, egin nuen galdera bat nire buruari, zeuden pilo bat kazetari, eta kazetari batzuk bai medio espezifikoetakoak, baino beste kazetari asko dira medio generalistetakoak. AS, Marka, Teledeporte, orduan.
zuretzako gakoa, osea, zenik ikusten nuena da bai, adibidez, ziklismoa fondon neska bat zegoen, harritxu ere bat zegoen hortik, zuretzako gakoa dago medio generalistetan, zen nire galdera momentu horretan izan zen. Joe, hilabete bat barru eukingo dugu nesken itzulia, hauetako zenbat kazetari egongo dira gurekin. Osea, nire galdera izan zen hori, eta nesken erorketa bat egoten bada, hau gertatuko da ere bai? Ni badakit ez dela gertatuko. Osea, nik uste dut ez dela gertatuko, ez dakit. Baina hori, nire galdera izan zen, gakoa neskentzako egon daiteke medio generalistetan. Ze azkenean, medio espezifikoak bat txirrindularitzan, o herrikiroletan, o irakurtzen ditugu los frikis, no? Como yo. Baina hori da nik egin nuen galdera eta hori, ze uste duzun horri buruz. Hori da apur bat ez da. Hedabide bakoitza zelako garrantzia ematen dion eta zelan jartzen duen balioan emakumezkoen itzulia izan, zen gizonezkoen itzulia izan. Eta lehen Arantxak galdetu didanean, jarraipen bera egingo duzue erreginaren kopako partida horretan, ez litzateke hori zalantzan jarri behar, eta oraindik ere zalantzan jartzen da. Eta egiten ez duenak, hor joan berdala, bidea hori dela, ez da, denak bide berean jarraitzea eta hori ere zalantzan ez jartzea eta medio generalistek ere garrantzi hau ematen baldin badiote gizonezkoen itzuliari, errekurtso berak erabiltzea baita ere emakumezkoen itzulia kubritzeari. Hor dago bidea eta askok hori oraindik ez dute egiten. Azkenengo galdera badago eta ja itziko dugu bai. Kaixo berriro, orain Instagram begiratu dut, EITB-ren da, eta konturatu naz azken 10 publikazioak mutilen kopakoa direla. Baina ez dago bat ere azken 10ak ez da azken 20ak nesken kopari buruz. Osa, telebistan eta irratian berdintasuna erabiltzea neskak eta mutilarenak ondo dago, baina sare sozialetan ere uste dut EITB aurrerapen bat nahi duela egin, baina oraindik ez dutela egin. Instagrameko kontura aipatzen duzula atletikeko edukiena gabarra izan dalako duela ez asko eta horrek eduki asko sortu dituelako, baina emakumezkoen kirolari tokia egiten zaio eta horretan badaude bai Natali Arroyoren adierazpenak ostiralean bertan hitz egin zuen kesu zela Zaragozan jokatuko ote zan partida hori, herriko atzoko emanaldiko edukiak ere igo dira. Esan nahi dut, onartzen dudala, baina ez dagoela politika ezberdinik telebistan, irratian edo sareetan. Egunaren arabera, gaurkotasunak agintzen duelako eta gerturatzen dene heinean erreginaren kopako final hori edukiak egongo direla, orain arte egon diran bezala beste hainbat gauzekin. Ez dagoela ezberdintasunik, ez da jarraitzen estrategia bat telebistan, beste estrategia bat irratian eta beste bat sare sozialetan edo webean gaurkotasunak deitzen duela eta horren arabera erabakitzen direla ze eduki igo eta zein ez eduki ez igo. Bai, baina, osea, nire ustez, nik maiatzaren 17an edo 18an erreginako kopa dela eta nik hori ez dut jakin edozein momentutan. Osea, orain konturatu naz, kopa hori jokatuko dela. Orduan, igual, sare sozialetan gazteok erabiltzen dugula, asko, uste dut igual, importantzia gehiago eman ditzakezuela. Bueno, jasoko dut hori. Bale, eta parkatu, bakarrik hori. Ez, baina interesgarri dut esan duzuna gu gazteok garela eta sare sozialak erabiltzen ditugula,
ikuspuntu hori jasotzen dudala, evidentemente hori da zuok batez ere kontsumitzen duzuena, ez da? Instagram eta horretara bideratuta ere, eta edukiak horretara edo publiko horretara egokitutakoak ere izan behar direlako, eta hori ere niretzako badela pista bat. Eskertuta dagoela, esartu txarrean, eskertuta dagoela. Bueno, erronka da orduan txuri urdinez ikustea ere zuen Bai, Instagram. Eta ere gure dekanoak baditu etxeko lanak bultzatzerenak kazetaritzarena ere gure fakultatean gehiago ikustea. Eta, bueno, eta gizarte moduan ere baditugu erronkak ez. Eta zuek, bueno, sorte hon, eta mila esker. Zuei, eskerrik asko.